Aupa, gaur Google bilatzailearen bideotutorial bat egingo dugu. Horretarako, Google Chromean sartuko gara. Behin, pagina horretan sartuta, Googleek duen logoa agertuko da. Eta horren azpian, laukizuzen honetan, bilatu nahi ditugun terminoak idatziko dugu. Gure kasuan, dislexia landu nahi dugu. Horregaitik, hau bilatuko dugu. Dislexia ipintzerakoan, hemen dislexiaren definizio laburra agertzen da. Eta gero, horretan sakondu nahi badugu, hauek dira dislexiari buruzko pagina web horri batzuk. Gero, barra honetan, zenbait argazki aurkitu ditzakegu ere bai, dislexiari buruzkoak. Baita, albisteak ere. Bideoak eta dislexiari buruzko zenbait liburu ere bai.